19. Mende amaieran sortu zirenean jotak errondan, kalez kale, etxerik etxe kantatzen zituzten lagun kuadrillan. Inprobisatuak izaten ziren eta bertsolarien antzera unean unekoaz egiten zuten kantuan, sentitzen zutenaz, gertatzen zenaz. Tafallako pajeak jota kantari ezagunenak ziren sasoi hartan. Haren ondorengoak, katalan familiakoak, Tafallan bizi dira eta leinuaren tradizioari jarraitzen diote gaur egun ere. A mí lo más bonito de esta vida ha sido siempre. Bizitzako gauzarik ederrena dela dio hilobetako batek, Pedro Katalanek, lau kantu bota eta lau txikito edan. Bere familiaren historia jotarenarekin guztiz lotuta dago. Katalan anaiek, Tafallako pajeek argitaratu baitzituzten lehen jota diskoak 1928an. Altafalla elkarteak berreskuratu egin ditu eta familiaren eta sasoi hartako historia jasotzen duen liburu batekin batera argitaratu. Aparte de recuperar la historia de la familia, también ha habido que recuperar los discos. CDak bi dira, bertsio originala bata eta gaurkotua bestea. Lehena eta oraina jota kantuan, Tafallan eta zelan ez, errondan.